Cocha.info. Zer aldarrikatu dugu gaurko eguna, ba, zoritzarrez indarkeria matxista indartu dela aurreko urtetik ona. Ikusi dugu ba, nola konfinatzen ziren emakumea bere erasotzaiekin, espazio ez seguretan, etxeak bihurtu direlako espazio etxaiak. Ikusi dugulako nola txalotzen eta laudatzen ziren funtsezko ziren lanak, baina nola langileak dute lan baldintzak kaskarrak eta soldata miserableak esaten genuen bezala. Ikusi dugulako baita ere nola irakasleak utzi dira bakarrik, tresneriarik gabe, saiatzen iristen bazter guztietara, baina ikasle askok ez zutela baliabideak ezta ere ikasteko. Ikusi dugu oso egoera injustuak, nola pertsona zaharrak hiltzen ziren bere familiarik gabe, nola utzi dira zahar etxetan bizitarik gabe. Osea, deshumanizazio oso bizi izan dugu. Hori dela eta pentsatzen dugun aukera galtzen ari gara, ez dugula galdu nahi aukera bizitza erdigunean jartzeko. Horregatik exigitu nahi dugun gure agintariei neurri batzuk ezar dezaten. Zerbitzu publikoak defendatu eta garatu, bai osasuna eta baita ere zaintza guneak denontzat, publikot eta duinak, eta ez espazio medikalizatuak. Hitzarmen egokiak funtsezko diren langileentzat. Estranjeria legea bertan bera ustea, ikusi dugun ahulenak izan dira emakume migratzaileak eta razializatuak etxeko askotan etxeko eremuetan lan egiten dutela eta inolako babesik gabe gelditu dira hilabete hauetan. Oro har eskatzen duguna da eredu aldaketa sakona. Eredu justua eta nun hiritar erdiak emakumeak garenak izateko lehenengo kategoriako hiritarrak. Gora borroka feminista! Gora! Ahotsa.info.